Leire Balor txikitan hasi zan karati egiten, aitaren eta anaiaren arrimuan. Egun, Kyokushin modalitatean lehiatzen da, katak egiten. Umeak ere entrenatzen ditu eta ogibidez irakaslea da. Leire Balor, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Eta eskerrik asko, gure gonbidapenean hartzearren. Zuei. Badator munduko kopako proba, asteburuan Gasteizen, Bai, ja honezkero, dana prest. dana prest. Topera ibilinaz, así que goguekin, eta aber urteten dan. Ze asmokin zoiaz? Ba, sentsazio honekin gelditzeko asmoz, beti niretako hori da garrantzitsuna, posi gelditzia, eta gero, podiuna itzia bebai, nire asmotako bat da. Zergatik da astebukaera hontako prueba hori, esan dezazu zure aurtengo erronka nagusiena dala. Berezisa da, Gasteizen dalako, etxetik gertu dalako? Bai, etxetik gertu dalako, gainera prestatzen duen atxapelketa bebai Gasteizekoa izan da, eurekin egoten gara askotan, eta daramatzat isa urte bete txapelketa hau prestatzen. Belarri, así que... 12 hilabete, ekainako fetxa horren zain asko. Bai, aia gero pasau da holan, tikta batian. Eta Tokatzen zarenian, bom, hamen dau. eta gura dozun guztia lantzeko, egiteko, ikasteko, denbora eduki dozu? Ez. Beti denbora falta da. Ez, eta pentsau denbora daukozula, beti ikusten duzu zerbait falta dela. Baina, bueno. Kyokushin modalitatean. Bai. Nik hau ezautu neben, badia urte batzuk, Aitor Madinabitekin hemen, uste leku berdian onginala, kaora lehiatzeko modua da, modalitate hori. Horregaitik da ezagunak Kyokushin kai. Bai. Claro, kao bat badakigu zer dan. Aurkaria, bai. Aurkaria... Lurran, ustia. Zergatik modalitate hau? Berez, familiatik datorkit, orduan nire etxak izen zauen ez karatia eta justo modalitate hau, indua modalitatea. Baina besteren bat probau dozu? Ez, beti hau. Etxetik datorkizu orduan, Bai. karatearekiko... Bai. Txikitatik aitarekin beti egona hankagora eta hankabera. Gero badakit hor tartetxo batian lagain zinuela eta berriz beherren gantxo zinean, Bai. anaiaren bitartez. Anaiaren bitartez, bai. Eta gero ni hasi nintzen nian, anaiak utzi. Bai, alakoa da bizitza. Bai. Buelteuta azte bukaera hontako itzordura, kata modalidadean lehiatuko zara. Konta idazu, zer eta kata bat? Kata bat azkenean da mugimenduen segida, ez? Kata horretan da koreografia baten antzekoan sartzen dire kolpiak, blokeuak, ostikadak, eta azkenean da itziak koreografia bat aurkari baten kontra itzen bazinen modura. Baina aurkari barik. Aurkari barik, hori da. Zu bakarrik, zure buruaren kontra, hor pertsonen aurrian, eta hori. Eta hor puntuatzen da, ulertzen dut teknika, mugimenduak... Mugimendua, indarra, eta hori dana. Fizikoa eta gero teknika, gehienetan. Eta txapelketaren arabera izaten da, edo puntuazioa gaitzik, edo askotan beba izaten da banderekin. Lehiatzen duzu beste pertsona baten aurka, eta askotan izaten da hori zeinek irabazten dagoenaren arabera kolore gorriko bandera edo urdina. Baina hemengoa astunetakoa da puntuazioaren arabera. Epaile batzuk, egiten dituzte puntuatu. Kata, bestia da kumite. Hor, arazo batzuk egiten dituzu, ze oso harina zara, pixu gutxikua, eta zer pasatzen da, Leire? Beti esperientzia txarrak. Kumitean. Kumitean, bai. Niretako garrantzitsuna izan da beti danez burruka. Asko guztetan jaten entrenetia eta lagunekin biltzia hori entrenetako, baina, juna zenian txapelketara, beti erronkak izan ditut. Pixu gutxi daukat eta azkenean, burua gero bebai, me joa malas pasadas. Argituko dugu, 50 kilo bueltan ibiltzen da Leire, eta txapelketa batzutan, ez da hortik berako kategorisa. Hori da. 55 kilo azpitik izaten da askotan. Geratzen zara apurtxo bat... Beti naz, pisu gutxien duen neska. Ze txiki-txikiatik hasitia, gero hor urte batzuk eten alditxo bat, baina hemen diar duzu, karatian, Zer da? Bizitzeko modu bat zuretzat zer muten dutzu karateak zuri, Leire? Nire munduzta
beti aurrera jarraitzeko grina hori, ez? Osea, ez dakit, osea, ez etzitzeko jarrera, eta ez dakit, osea, azkenean hau niretzia da. Orduan horregatik esaten dut askotan niretako karatea bizitzeko modu bat dela. Gero bai hemengo pertsonak niretako familia bihurtu dira. Eta bueno. Azkenean, olako modalitateak, adibidez, ez da beti gabitzen moduan, ez? Futbola dauzela ez dakizen bat pertsona, hau familia txiki bada, jende gutxiago biltzen zarie, orduan azkenean ezinezkoa da, ez? Ez egotia hartu eman zuzen hori. Hori da, bai. Animuak. Talde bat gara, orduan gure artean beti gare hor, bai irabazi, bai galdu, momentu txarretan, onenetan, beti gare hor. Ze kirolonetan psikologikoki gogorra izati importantia da. Bai, oso importantia. Eta batzutan hori falta da. Nolabait lantzen duzu? Ez aurrera jarraitzen, porque askotan gertatu jat, galtzia, baina beti esan dotan nire buruari jarraitu. Eta niretzako hori bai da, ez? Garrantzitsuna, aurrera egitea beti. Munduko txapelketetan egon zara, Europako txapelketetan bai, txapeldun be izan zaitugu. Zerekin geratzen zara, orain arte egindako ibilbideaz Leire? Txapelketarekin edo? Bai, adibidez, lorpenen bat, edo justo txapelketa hartan egindako katarekin, zozer berezia dakotzu hor? Esan dutzuk ez, gelditzen naz lagunekin. Sortu doan familiarekin, niretako da garrantzitsuna. Disiplina honetan, zure klubetik kanpoko jentiakin laguna izan leike, esan gura dut. Zela beti dauen leia borroka hori ez, bat-baten kontra. Bai, adibidez, hemen arrasaten biltzen gare Gasteizeko eta Donostiko jendiarekin. Eta guretako gare talde maten modukoa, eta harreman oso ona sortu dugu. Egia da, gure artean ez dugula lehiatzen, juten garelako beti gimnasio berbera errepresentatzen, orduan rivalitate hori ez daukagu. Baina askotan bai gertatzen da, juten zaren ian txapleketa batera edo beti dare begira da horrek, edo urduritasun hori hau badakin nola itzen dauen, hau ez, honen aurkatoketan jat. Baina, bueno, gero beti laguna gara, hemen beti ere oso garrantzitsua da, esaten moduan, Japon, ez dakit nola esan, errespetua. Nola esan, errespetua. Gu beti bukatzen dugunean, bai kata bat itzerako momentuan, bai lehiatzerako momentuan, gure jarrera gorputzarekiko japoneratzen modua da hacer una reverencia, ez? Errespetua. Errespetua, mostratzea orduan, errespetua beti dago. Entrenatzaile ere bazara, ikusten zaitugu Gerriko Beltzakin, ikusten dut Gerriko Beltza badagotzula, dan bat bebai, okerrez baldiman hau. Entrenatzailea zara eta irakaslia ogibidez. Beraz, beti zauz ume artean. Ume artean. Hori berezko auki behar dozu. Esan gura dotzut, irakasle izateko, ni beti izaten dut irakasleak zehozerako ja berezkoa. Edo nor ez da irakasle, eta edo nor ez da entrenatzaile. Edo? Ez, barrutik datorkizun gauza bat da, oso gorra da bai. Azkenean umiak dieta mugimendua behar dute egunero, eta askotan pazientzia asko landu bida, baina gero da superpolita ikustea egiten dituzten aurrerapenak, nola goten dien adi, nola, ezakit, maitasuna dago hor beti. Eta eurentzako izango zara erreferente bat gainera, ez? Espero badiet. Seguru. Espero badiet. Eta eskolan, diar duzu 0-2 urte arteko neskamutikoakin, horregondikan txikitsuak dira, eta igual, ez, euren gana heltzi ez da inxamurra. Zaila da, baina gero heltzen zarenean, bebai, oso polita da. Aberazgarrixa. Bai, oso. Asteburu hontako txapelketa zarago, zehun ja badator, uda, ondiokan
lan egin behar dugu, ez da, pilatxo bat, baina etorriko da, horrate joka dau. Udan, geldialdia egiten duzue, edo zuen kasuan... Udan daukogu kurtzo bat, adibidez gure kasuan daukogu Bartzelonan, uztail bukaeran, eta gero bai normalian abuztuan beti gelditzen gare. Bestela gorputza ezabau gantetan. Garamatzagu denboraldi oso luze bat eta azkenean gelditzea bai beharrezkoa da. Gorputza entzutia, Bai, hori da. azkenean. Bai. Lesinuak? Lesinuak ez. Ez. Kirol honetan lesinuak ohikoak dira, Bai, oso ohikoak dira eta niri gertojat gauza bat oso arraroa dena. Aurten nabaritzen dut, lesio gehiago, ez dira lesinuak, baina como min gehiago, katak lantzerako momentuan, burrukak itzerako momentuetan baino. Eta niretako bai, harrigarria izan da. Azkenean burrukak egiterako momentuan entrenatan zabiz eta kolpeak hartzen dituzu. Eta katak aldiz die bakarrik lantzen dituzu. Baina, karo, hor muskuluak eta bai gogortzen dira eta gertatzen jat hori. Osea, nabarmentzen dudala nire gorputza, wow. Urte pila badaroiazu karatian, baina esan duztazu, ez dagotzula aulagatzeko asmorik, gorputzak laguntzen dutun bitarten ulertzen dut. Niretako, espero dut, bizitza osoan jarraitzean. Hemen adibidez, bai dauzkogu pertsona helduak. 56 urteko pertsonak eta handiagoak bai. Edonork egin... Bai. Disiplina honetan adibidez, zuen nian kasuan, komendira txiki-txikiatik gaztia edo ez? Nire kasuan, karo, nire historia kontako. Niretako bai eta ez. Nire kasuan nola, bai da datorkidan gauza bat txikitatik, baina hasi nintzen berez karate egiten 10 urtekin. Eta eskertzen dut. Askotan bai gertatzen da oso txikin hasten zarenean, heltzen da momentuan non aspertu iten zaren. Orduan, garrantzitsua, bai, azkenean etapa honetan txikinak direnean asko jolasten dugu, ikasten ditugu beste gauzak, baina, karo, ez dotena nahi da hori, azkar hastia eta azkar ustia. Orduan da bai pertsonarekiko gauza bat, baina niretako adin on bat izango litzateke 6 urtekin. Vale. Hastia. Gero mutikoan arabera, umian arabera, Bai. Leire, eskertzen dutzut, hau gurekin elkartu izana, suerte, munduko kopako proba horretan, adi egongo gara, eta segi karatia eta Kyokushin modalidadea hau lantzen. Eskerrik asko, sorte hon. Zuei, eskerrik asko.